Aspertuta nao. Aspertuta nao. Aste bete hemen etxezulo sartuta, jode. Hartzema falta da. Asko falta da, zein edaki. Oin beste bi aste, bai, erretxe esatea. A ber, zeingo dugu. Ni ez aspertzeko eta zuek ez aspertzeko, pentsatu ez zeo zein, ez? Esan diatenen, jendek errezetak eta olengo ditu, nik zesaten naiz, ni surkalden txarra morratu naiz. Beste zer egin ez dakit, kantau, dantza, zerreta ez zertan ez dakit. Orduan pentsat, igual ni nire personajekin hori dut. Goran eta Virginia pentsatu ditut bioik, baina, claro, problema da ez txien ez daketela ez zerre. Telebizioan eukitze dituten bestuarioik eta makillajeik pelukerik ez ez dauket. Baina, a ber, dana da posible, hanik hemen etxen dauketenakin aldeten nahi bat. Zuentzako, eta zuekatik. Eta zuek, etxen kieto, Ez du balio, oain hogi ostea noa, bueltea erretio. Oain peskadia noa, bueltea erretio. Oain, xolomo gaztu zeizkik karnizerin, bueltea erretio. Hoi trampa da. Etxen geldi. Bestela? Animo, gutxi falta da. Animo! Opa, zaldibi! Gorane! Hola! Kaixo! Kaixo zaldibi! Pintatzen nahi naiz. Ikasi dut pintatzen atera gabe. Hauek dira eskolako lanak ingeleseko, porque nola ezin deun jun eskola etxeko lanak bialtzeitua etxera. Horrete bi etxeko lanak etxera bialtzeituelako eta etxen inbar dielako. Eta guain deno dazkigu etxeko lanak. Denok ezen nahi denok enbar deulako etxen. Eta nire emak esanik bat ematkalan ikusten mago, politzi dituko jola, ezuteko ezin alatera. Nik jolaz bat indet, usi. Hemen sartu ditut galderak. Danetik. Orduan, ni jungo naiz papelito kateatzen da galdera irakurtzen, eta gero hori erantzunin behar da, bale? Nik ez ditut idatzi galderak. Hauek sartu dituen jendek, bale? Venga, aurrenekoa. Ja badakit irakurtzen. A ber, zer egingo duzu etxetik ateratzen uzten dizutenean? Zer egingo duzu etxetik ateratzen uzten dizutenean? Kalea jun. Zebain ezin da. Eta gero jungo naiz parkea. Eta jungo naiz parke botanikoa eta jungo naiz amona ikustea, eta jungo naiz launena. Zebain ezin ditut ikusi, baina iten dugu bideollamada, baina ez da iguala, porque aspertu iten nahi, eta batzutan bideollamada jarraxia hondi egotea. Ze umeak buila hondi egiten dugu, eta orduan zalaparta aizea atzen. Orduan ingoetena da kanpoa jun, kalea, eta nire lagunekin egon, eta eskola jun, eta goxotik eostea jun, eta launekin gertu egon. Baina gertu ezko baina ezin da, porque bain launen bat ikutzen bat esaten duen. Gorane, ez da ikutsu behar. Eta orduan nola nahi dezu jolazte ikutsu gabe, nola? Ezin da jolaztu ikutsu gabe, ezin da. Orduan, etxetik ateratzen uzten diatenen, kanpo jungo naiz, dana ikutzea. Beste galdera bat, hau hemen. Beste bat, Zergatik zaude etxean? Zergatik nagoen etxean? Ez duelako uzten ateratzen, esan depa. A ber, beida, bizilaunek gimnasi egitea balkoien. Hora da, gimnasi egiten ateratzea egunero.
etxen nao, dao pandemia, dala gaixotasun bat etorri dalako, eta orduan esan zuen, nola da, gizon bat ateatzea, korbatakin da, trajekin da, politikoa dana, ez dakit nola izena don, Pedro edo, Andrek esaten due oso guapoa dala. Bueno, igual da, uste presidentea dala, eta horrek esan zon, declaro de estado de alerta. Horrek esan nahi do, ezin deula atera etxetio Pedrok esan arte. Nio Pedrok esan die, beste korbata dunei baita ere, igual, beste bi asteen etxen egon behar gogoen dukela. Ta, ni pentsatzet, arrek etxea ondi xamarra eukiko, baino nire etxen hilabete neotea ez da erresa, hau txikia da, Nik ez daket balkoik eta ezer, Hemen umerokin behar do barrun, Nire amak eta meritu ebaukea, ni entretenitzen, baino saiatzen dietan lortzen duen. Eta orduan esan zon Pedrok, presidentek ezin zala atera etxetio. Eta orduan bestek esan zuen, bale, eta orduan esan zuen, declaro estado de alarma. Eta beak esan arte, bale, hemen enbaradakeu, isilik, eta txintxo. Zelegon nire izeba juntzan kalea, enkarguta, eta urrutiago juntzalako, polizik eta atzetio altabozakin etxea jun behar zola esan zien, juntzan. Ez bazea juten, moltak arte izu, eta orduan etxen enbara dau. Bale, ulertu dezue? Bai? Bale. Beste galderea atzerako eta orduan, bale? Prospecto o información para el usuario, paracetamol, un gramo, hau ez da. Ama! Ama, hemen da parazetamolan prospektoa! Hemen utzikot! Hemen kanpon utzikot, bale? Hartu hemen, atzo bila zein biltzen da. Beste bat atrarako izan. Azkena, bale? Beste hiru galitzen die Virginia utziko izkiot, bale? Zer da koronavirusa? Hau da gaixotasune horretik gaude pandemian txen itxita. Da, nik ikusi notizitan dala gaixotasun bat Txinati etorri dana, ze han xagusarrak janiteitue. Xagusarrak, txintxilika eoteien oik janiteitue. Ta lehengo izan zuen notizitan, han eoten dala Juanjun, ez dakit nola izan dadon herriken, Juanjan, ez dakit nola izan dadon. Herri baten, eoten dala merkadilloa bezala, eta han eotegela zaguxarrak, gero hildako animalik gehiago, dana aragian frigorifikoan eduki gabe, dana bistan, eta bizik daren animalik bai, txakurrek erdi bizik darenak eta erdi hildatak bertan hiltzen dienak, eta nola egotean esan zon telebizokok kondiziones insalubres, eta orduan igual hortio sortu zen koronavirus hori. Eta baita dauke beste izen bat COVID-19 eta biguala da, da COVID-19 edo koronavirus berrie, bik iguala die eta bik balio duen. Eta orduan, han Txinan sortu zen, eta gero gizon bat etorri zen honea, oporreta, Malaga, usted Malagan zebilela, eta Malagan Shangaiko beste binezkakin itzen zon, eta
koronavirus kontagia gintzen. Ze koronavirus kontagiatzea txistutik. Ez bakar txistue hola botatakoa. Baita ere zuizketan aizeala txistu txiki botatzeie, o eskukin ikusten badezu hau sudurre hola, eskutatik kontagiatu iten da. Orduan horregatik garbitu behar die, egunero askotan eskuk. Egunero askotan. Nei, amak ite hemen dibujitoa goizen, eta gauea jatzeako dibujitoa borra egin behar da. Premio lortzeko, eta hola puntu bat emate izuk hauen amak. Eta koronavirus hori sortu zan Txinan, eta koronea etorri zan, eta gero kontagiatu zion beste Madrilgo bati, eta Madrilen nola jende asko daun oso juntxu bizi da. Hola, juntxu, eta orduan kontagia bintzan errez, eta asko dare Madrilen. Eta gero Vitoriare Gasteizare juntzan, bate bat jungo zan Gasteizkoa Madrilea, uste neska bat juntzala, erengo notizitan esan zuen neska bat juntzala bere launekin Madrilea, asteburu pasa, eta kontagiatu intzala. Eta gero berriz Gasteiza bueltatu zan, ja moxorroa berrun zola, eta moxorroa beste kontagia zien. Eta Donostiare hola jungo zan, eta Salvini nuan dio ustet ez da hola. Ez, zelengon, atea zuen hola kuadro bat bezala lista bat, ze herritan zenbat kontagiatu zeren, eta Salvini nuan dio ustet, ez da hola. Baina alare hobezue, txengiritxu bezala. Moxorro bat juten ba, ze Donostin bada hor, moxorroa. Eta Idiazabalen uste bat badaola kontagiatu bat esan dola, eta moxorroa zeitu nahi dauka Idiazabalik Saldinia, kontu zibili ezatea etxitik bazpare. Eta bukatu dien ere galderak, hauek ja Virginia utziko izkiot, bale? Ni guan ja noa bainatzea, eta gero ja faldu, eta oia. Eta hola da, egunero, pizkat azpertu egiten naiz, baino esan duen baitare oso importantea dela rutina bat mantentzea, eta goizen jeki, eta dutxatzea, eta jantzi, eta txokolanakin, eta nik gauen bainatzen naiz, baino beste dena ondo itet, goizen ez gauen. Eta gero jolazen ibiltzen naiz, eta gero goia gauetan telebista pixkat ikusi eta goia. Eta jazta. Aber aurki pasatzea handala eske juten izen Zaldibia. Eta ala, beida, hau pasatzen daneako, taberna guztik irikiko dituko, eta hola, hilatiko Maixabeli emango jo denbora sendatzeko, eta koronavirus pasatzeanen hilatire irikingo du, beste danakin batea. Baina inaugurazioen barra dago, nik jugo naiz, bale? Venga, animo denoi, musu handi bat, baina musu kutxu gabe, ez dela moxorro pasaileie. Nik hemen dio behalduko izuet. Eta zuek hartu gola, baina gero esku garbitu, no, bale? Ez dela kontagiaen goizuetan. Ni nola Donostinon hemen moxorro badare. Hondik horrea jau ez dienak. Musu handi bat eta animo denoi. Maite zaituztet, infinito! Agur, Maria, graziaz betea jauna dago zurekin. Berenkatua zara zu emakume guztien artean, da berenkatua da zu Zabeleko fruitua, Jesus. Tokatzen da, Bibliako, hauz. Domingo 12, después de Pentecostés. Virginia? Apa? Zaldibi? Egia, Zaldibi! Zer mozeate! Ai, pentsa, nola gelditu gehan, etxen, zartuta etxita zinata. Nik zezango izuepa, hemen zena, ezin aguantatuik, baina ezin da atera. Alare eta guztiok jaunare laguntzarekin,
pasako dugu, haure. Hemen, Goranek kaja hau eman dit. Galdera batzukin, ez dakit zertako dan, esan dit, papelitoa ateratzeko eta zuen aurrean herri guztiarentzako erantzuteko. Esan diot, Gorane, galdera, hola, pikante xamarrik ez da, horre ez da, esan dit, ez, lasai, dana normalak dira. Orduan, venga, zuentzako, Norekin zaude 40 aldi hau pasatzen. Etxean, grabatzea etorri Dianakin, eta jaunarekin, gore jaunarekin. Eta gero, Pentecostez nerekin dago. Pentecostez da nere katua. Bai, leheno beste da neuken, Resurrección da Pentecostez, zian. Baina Resurrección hil intzan, tira zer dian gauzak. Bizitzak ze ekartzen, Resurrección hil. Etzan, berbiztu zeke katuna eta gezurra. Pentekostezekin eta jaunarekin, bale? Hala, bat, erantzun da. Beste bat, bizkor rengo ditut, zekero tutoriala eman nahi dizuet dantzakoa. Zer egiten duzu egunean zehar? Errezatu. Jazta, errezatu. Eta gero, makrame ere egiten dut. YouTubeko tutoriala ikusten nahi naiz. Zumba irakasle izateko eta bastante fina nahi dantza itea asko gustatzen zaizuta. Azkeneko galdera. Bizkor. Zer ikusten duzu? Barkatu, ezke kamara hau da alutza. Ni sentea bezala. Zuentzako grabatzen kamara atzetik. Parra ezakit. Esto baldio. Azkeneko galderean. Zer ikusten duzu telebistan egunotan gure kasa? Ezke, galdetzea aztenetik ostegunera gure kasa. Ostegun honetan etzanean, San Jose zalako San Jose, gure jauna! Baina, aztenetik aurrera berriz ere. Aurretik grabatutako batzuk hor ditugu. Egunotan ez dugu grabatzea juteik izan, zen hola koronavirusa eta etxean gelditu barra daukaun, etxetikan. Baina, ojo, esan digute, igual, datorren astetik aurrera, etxean grabatuko degula gure kasa. Beraz, primizia, hemen esklusiba, zaldi gitarrentzat. Igual urrengo astetik aurrera, etxetik egingo dugu, bale? Venga, hau, nik ez dizuet ezar kontatu, Sekreto, top secret. Eta, hau eta gero, nik benetan egin nahi dutena da, zuei tutoriala eman, bale? Egunotan, etxeko egonaldia errexeagoa izan dadin, kuarentena, 40 aldia, bale? Orduan, aurreneko gotzen duguna da, tutoriala dantza egiteko, bale? Gero kantatzeko. Nere dantza famosoa erakutsiko izuet. Venga, tutorial. Virginiaren dantza! Lehenengo pausua. Ra. Altxa danok. Altxa galtzeate danok. Horko matezta altxa. Zai, eguna izanok altxa barte. Obligon ganok altxatzea. Ozundo. Vale, ja? Lehenengo pausua. Ra. Beso kaure. Vale? Bigarrengo pausua. Ra. Aldaka. Iru. Tabarriz estaldea. Lau. 5, 6, ¿vale? Venga, aziratik. Ra. Aziratik berrizea lehenengotik, ¿vale? Ra. Kuratu duzue? Vale. Oain zailtasun pixka jarriko dugu. Ulain partez izan da dira jola, aldaka bestaldea, ¿vale? Aziratik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ulertu dezue? Etetxoa dezue! Bai! Baietz! Ni mendana izplikatzen alperrik. Hau txoine ondo lotukoet. Dantzan azten aizenen gio eskapaiken baita eta ondo lotuta eukitzen. Jak! Venga! Virginaren dantza! Lehenengo bozua! Ra! Bigarrena! Ra! Dana segidan! Jarri musikatzean! Bat, bi, hiru, lau! Bendeciremos tu nombre, Señor. En tu ¡Ojo, casa no! tu rostro Pagado ya. buscaré. Escatura torcina se hace. Ahí. Escoge, Señor, para que Ta saludo, jendea, ta saludo, eta hor zemuz.
Oin ez aitzun zatet bakarrik. Baina hau da ensaiatzeko ki bateatzen geaneako, ondo ensaiatuta juntzait ez duten, bale? Gero, kantak. Nire favorito da, Señor, me has mirado a los ojos. Bai? Akutsiko izan? Bai. Nik ez dakit ondo, Gauza abian bezala. Ba. Lehenbizi, Señor, me has mirado a los ojos. Señor, me has mirado a los ojos. Sonriendo, has dicho mi nombre. Sonriendo, has dicho mi nombre. En la arena he dejado mi barca. En la arena he dejado mi barca. Junto a ti buscaré otro mar. Junto a ti buscaré otro mar. Bueno, hau izan da Virginian tutoriala. Berriz bialduko izua zehoze, zuek eskatu zen nahi dezuen da, ze ikusi nahi dezuen da, ni hemen hau zuei tutorialak itxiko prest, bale? Zaldiri, venga, jauna zuekin, animo!